Arratsaldeon, denoi zer modu zarete ostagunari vitamina ekartzera gatoz Maitan Ermazabal eta gure lehen orduko lagunekin. Arratsaldeon, familian edo lagun artean egindako bidaia abenturak izango dira gaurko gaia zoragarri eta gaurko gonbidatuak ere bidaiatzera doaz, Miamira doaz. Miamira doaz, akapela abesten dute eta Euskal Herritik mundura doaz. Miamin estrenatuko baitute euren ikuskizun berria. Viva! Joli Pascualena, Iker Ruitzi, Santi Romano eta Carlos Engema. Viva! De Mode Quartet! Iepa, haze lau hanka mai bat egiteko, eh? Haze laua hotz, zoragarriak benetan. Miami bat. Zoragarriak. Bueno, eta bertso ere bai? Hasiko naiz ni? Nola kantatuko dugu? Normal. Bai. Ez da, badazpada bai, ez da, du esperimenturik ingo. Hasi. Gu ere joango algara Miamira. Izarrik handienak elkartzen dira. Julio Iglesias egongo da guri begira. Izango algara Euskal Piketa Shakira. Zuk zer duzu Twingoa edo Mercedesa. Tazuk zer Casioa edota Rolexa. Bertso atera zaigu nahiko aldrebesa. Eta ondo bukatzen ez dago erreza. Eta orain bai, azgaitezen orentxe hasi eta eguraldira arte. Biba gu eta biba zue! Zenbat bizipen izan daitezkeen furgoneta batean, gure gaurko gonbidatuak abenturazaleak dira, izan bidaia luzeak zein hemen ingurukoak, istorio bereziak dituzte guri kontatzeko. Eta gure jarraian etorriko den laguna astero etortzen da bizitan bere furgoneta hartuta. Biba, Maitane Ormazabal! Kaixo, Maitane. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri, Maitane. Maitane, zuri gustatzen zaizu abentura? Behar izaten duzu abentura pixka bat? Bai, baina ni oso lurra ikutzekoa naiz, eh? Nera nahi adibidez ez, nena jaun txertan Andorran dago bilabetetarako, furgonet hartuta. Nera nahi oso abentura zalea da, baina nik abentura bai, baina leku egonkor batean. Orduan zuri galderak sortzen dizkizuen. Bai, eta gaurko galdera gaina niri asko gustatzen zaizkit. Asko. Ze bizitza abentura bat da. Uste duzu, bueno, gaur ikusiko ditugu, galdera hori erantzuna emango diogu. Eta abentura ez balima da, ala bidaia antolatu bat da. Bueno, nik uste dut gure akatxetako bat dala, hitz egingo dugu, Bidaiatzea bizitza filosofia bihur daiteke? Bizitzeko modu bat izan daiteke? Eta laugarren galdera hau da gure bizitzako helburuak eta gure balioak bat datoz. Ui, uste dut honekin emango diguzula egurra, Maitane. Bai. Ze normalean gure helburuak juten dira alde batetik eta gure baloreak bestetik. Eta askotan esaten dugu bizan ez gaudela bete eta ez gehala gustora sentitzen. Honekin zerikusia dauka. Zer egiten ditugu gauzak egiteagatikan eta ez daukate zerikusia gugeanarekin. Orduan, egin behar ditugu gugeanar horrekin, gauzak egin gaur adibidez, gure gonbidatuko ere ikutsiko digute, ez? Beraiek nahi duten hori egin dute beraien balioietatikan, orduan horrekin koherente izan barra daukago. Así que, bueno, gaur horri buruz hitz egingo dugu pixka. Egurra jasoko dugu eta inbidia pixka bat ere pasako dugu, ezta? Ikuste pixka baino gehiago, Baitan, eskerrik asko bere laizko Goren txarte. Eta guazen gure lehen gonbidatuarekin Oihartzak, bere bikotekideak eta semeak 12 urte daramatzate furgonetarekin batetik bestera bidaiatzen Europa osoa zeharkatu dute eta Euskal Herrian ere astebururo mugitzen dira. Bizi estilo bat da. Gurekin da Oihartza Pampliega. Kaixo, Oihartza. Kaixo, Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Oihartza, zuri edo zuei, zer ematen dizue furgonetan bidaiatzeak? Guri vitaminak ematen digu. Bizitza, bueno, bizitza osatzeko. Osatzen laguntzen digu, bai? Atsedena ematen digu,
familian egoteko aukera modu desberdin bat ematen digu, askatasuna ematen digu gero ere bai gure planak familian egiteko, gure oporraldiak, gauza asko, gauza asko. 12 urte dara matzazue, familian furgonetan bidaiatzen, baina nola hasi zen guztia? Gu hasi ginen, aurdun gelditu nintzenean, pentsatuz, gure semearentzat egokia izango zela modu hori bidaiatzeko. Eta bueno, alaxe egin genuen, furgoneta txiki bat erosi, eta semearekin, ja, 15 egun edo zitunean, ja, hasi ginen irteerak egiten, bueno, hemen Euskal Herrian zehar, mendira eta dartzara. Eta jaio berria izateak ez du lan handixa amarra ematen horrelako bidaiak egiteko? Bueno, ez, azkenean moldatzen joaten zara. Nik uste dena da moldatzea, ez? Ume txiki gero ere desberdina da, ume jaio berri bat eramatea, edo goskortuagoa, edo nerabe bat. Baina moldatzen joan behar dezu, eta beti aurr bat daramazula kontuan hartu behar dezu, zure planetan sartu, pixka bat horren ari da. Zenbat urte ditu orain? 12 urte ditu. Eta zer dio berak? Bueno, berak oso gustoko dauka furgonetan ibiltzea, asteburutan ateratzea, disfrutatzen du, gehienetan horrexegatik, gure planetan bere gustoko gauzak ere sartzen ditugulako, orduan enfoke hori izaten da, berak ere disfrutatzeko, eta oso gustokoa dauka. Bai. Eta zer ikasi duzu zuek bidaia hauei esker? Bidaia hauei esker ikasi dugu, bueno, batez ere, beste kulturekin harreman bat, eta irekiagoa izaten, nik uste dut, beste kultur batzuekin ere kontaktua izan, ezagutu, jendearekin baitzegin, ez dakit, haiek ere zer eman dezaketen, edo ze irakasten dizuten zuri, ez? Bueno, pixka bat, esperientziak batez ere. Esperientzia asko, bai harremanetan eta bai kulturalak, ez da. Esan daiteke furgonetaren bidez kasu honetan mundua beste modu batera ezagutzen dela? Bai, mundua ezagutzeko beste era bat da, ziur, filosofia bat da. Nik uste hori bai esan beharko litzatekela, furgonetaz bidaiatzea filosofia mota bat da. Bai. Bueno, hain zuzen horregatik, ez, naturarekin egiten da lotura berezi bat, bueno, erritmoak ere errespetatzen dira asko, ateratzen garenean, ze gogoak dauzkagun guk, orain siesta egin behar dugu, gelditzen gara eta siesta egiten dugu, dena da oso egokitua. Eta egokitua esan duzu, eta oso ondo egokitua daukazue furgoneta bera, ez da? Ondo prestatua. Bai, hori bai. Bidaia gozatzeko. Bai. Garrantzitsua delako ordu asko pasatzen dituzue furgonetan, eta oraintxe ari gara furgoneta barruko zuen irudiak ikusten, eta benetan ederra eta praktikoa, komuna hau, ez da? Hortxe, begira. Ara! Nola atera den? Bai. Ondo aprobetxatuta, ez da? Oiartza? Bai. Furgoneta txikia da, 6 metrokoa da. Autokarabana batek dituen neurriak baina askoz txikiagoa da, baina denetik dauka, oeak, oe elektrikoa, komuna ere elektrikoa da, baina eskamoteable, dutxa ere bai, ez dakit agertuko den, baina dutxa ere eskamoteable da, dauka plato bat. Bai, dena dago hor, bai, etxe txiki bat da. Zure esaldi bat irakurriko izut Oiartza, bidaiak erakusten du bidea. Zer esan nahi duzu horrek? Bai, horrek esan nahi du, gu ere bai ez, gu gea asko planifikatzeko. Gu bidaiak asko planifikatzen ditugu, zen nik beti esaten dut inori ezaiola gustatzen atzean aurrak, seme alabak eramatea, gaueko 12 izan da, ez dakit nun geldituko nahi zen lo egiten, ez dakit nun bukatuko dudan gaur eguna. Beti planifikatuta, baina gero beti askatasuna utzi behar da eta irekia utzi behar da bidaiak erakusten badizu beste leku bat politiagoa edo egokiagoa gelditzeko, bidaiak erakutsi behar dizula bidea. Naiz eta planifikatuta dena eramai. Eta familiako harremanak estutzeko ere espazio paregabea, ez da, furgoneta? Bai, 24 orduak, elkarrekin, herrietak edo desakordioak edo liskarra badaude ezin dezu esan, hor gelditzen zara eta ni salara noa, horrez dago aukera hori. Orduan bai, harremanak oso estuak dira, orduan
moldatu egin behar zara, eta bai, hori izaten da erronka bat, familiaren ere. Bueno, eta non ibilizarete? Euskal Herrian barna bai, baina hemendik kanpora ere asko ibilizarete. Bai, hemendik kanpora Europan zehar asko, hor Polonia, Grezia, Eslovenia, Albania, leku askotan izan gara, eta pandemia baino leheno izan ginen Turkian. Gogo handiak genituen Turkiara joateko, eta araño joan ginen. Bai. Kontinente desberdinetan, ez da, ibilizarete? Ez da Europan bakarrik? Bai, Afrikan ere izan gara bitan, Marokon, gertuen dagona da, eta bai, 3 kontinentetan, oraingoz. Badago Europan egon ez zareten herrialderik? Bai, geratzen dira, geratzen dira, bai. Zer dauzkazute, zerrendan jarrita edo etzoazte denak egitera, esango dugu? Gure bidaiatzeko modua ez da izaten, badau jendea esaten duna, oporraldiak egingo ditut, eta Balkanetako herrialde, eta zeharkatzen ditut guztiak, baina igual egoten da, bakoitzean 5 egun edo 4 egun. Guk oso gustokoa daukagu, hartzea oporraldia, izaten da hilabete baten ingurukoa, 35 egun edo lakon bat, eta herrialde batean zentratu, eta ondo ezagutu. Pixkat, nolabait, hankapuntetan ez zaigu gustatzen pasatzea, herrialdetatik. Eta, gure modua izaten da hori. Horregatik, oraindik asko gelditzen zaizkigu ezagutzeko. Eta anekdotarik, bidean gertatu zaizuen pasadizoren bat? Badaukat bat oso ez dut esango gustokoa baizik eta unkitu nauena, eta, gertatu zen Polonia joan ginen 2018an izango zen edo horrela, eta, hango margotutako herri batzuk. Herriak ziren, eta herrian etxetako fatxadak eta margotuak agertzen ziren. Jendeak margotzen zituen, oso kolore biziak, loredunak, ezak zer. Eta, Zalipie izena dauka. Herria da ezaguna eta bizitatzen da. Eta, joan ginen ikustera Zalipie. Eta han, etxe baten aurrean, atarian aurkitu genuen emakume bat. Eta arek gonbidatu egin gintun, entzun ingelesa hitz egiten, baina keinuka eta elkar ulertu genuen. Sartu ginen bere etxera, han gauza asko zeuzkan, eta baita ere berak eskuz margotua, berazan artista bat, bere herrian, dana margotzen zuen, eta elkarrekin atera genuen argazki bat. Eta oso emakume jatorra, egon ginen bere salan, bere etxean, eta argazki atera, eskerrik asko, eta handikan pixkatera jarraitu genuen gure bidea, eta etxera bueltatu ginen. Eta handikan, ez dakit urte, terdira, 2 urtetara, hemengo euskaldun batek idatzi zidan blogean, area juntzala, guk egindako bidaia intzula, Zalipiera juntzala, eta zeinekin eta danotarekin topatu intzala. Emakumearekin. Eta emakume horrek berriro gonbite egin zion bere etxera sartzeko. Eta esan zion, importante iruditzen zait jakitea, zuk jakitea, danotak bere etxeko salan daukala zure artikulua, gero nik hori blogera araman nuen, eta zeukan gure argazkia eta idatzitakoa, eta ez dakit nola bilatu zuen, baina sekulako ilusioa intzidan, nik berarengan zehaztarna utzi nuen, eta beak nire gane bai, blogean genuen, eta hori da niretzat bidaiatzeak eta bloga eukitzearen zentzua pixkat hortidoa. Ze polita. Oso polita, benetan anekdota ederra. Maitane Ormazabal, zuk hitz egin behar diguzu gaur gure helburuei eta balioei buruz, ezta? Bai, egin dugu galdera hori ez, gure baloreak, gure helburuak koherenteak izan behar dira, koherentzian jun behar dira. Bai, zergatik izan behar dute koherentzia hau, gure balioak esango genduken, egun behar dielako oso uztartuta gure helburuekin, ze gure beharrekin oso erlazionatuta doazelako. Zergatik daude erlazionatuta? Gauza da nik zer egiten deten. Nik zer egiten deten da nire helburu edo ekintza bat. Eta beste gauza bat da, ni zein nahi zen eta zertarako nahi deten hori egin. Orduan gure balioak eta egiten dugun horren artean erlazio euki behar da. Ni beti adibide bezala jartzen diot nire kontsultera lehenengo pertsonetako bat etorri izana, bere helburua zan, zarautzen txalet bat egin, ze bera eta promotorea zan, oso ondo tortzen zitzaion, familia ondoan bizi, eta bere balioak, bere baloreak ikusi zitunean,
bere baloreak zian kanpora atera. Exito laborala, askatasuna, eta orduan bera konturatu zen, beste zerbait bertzula, etzala etxe hori zarautzen, eta orain bizi da, Europan, alkilerrean, lanean dabil mundu osotikan, eta hori bai dia balore horiek berekin doazenak. Orduan, ze garrantzitsua dan gure beharrekin, bakoitzak bere beharrekin. Ze ditugu, balore estandar batzuk esango genduken, familia balore bat da. Batzuntzako bai, beste batzuntzako ez. Laguntasuna, batzuntzako bai da balore bat, beste batzuntzako ez. Orduan, bakoitzak konektatu behar dugu gurearekin. Zergatik? Autoestimaren zutabetako bat, esaten dagunen nola zaindu gure autoestima. Zutabetako bat da, gure buruarekin zintzo jokatzea. Honestitatea eukitzea ni naizen horrekin. Adibidez, niretzako 3 balore garrantzitsu die askatasuna, pasioa eta nereak nere gertu izatea. Orduan, nere erabaki gehienak horren baitan hartzen ditut. Orduan, egin barra daukagu egiten dugun hori eta naizen hori, nere baloreak, nere printzipioak, nere zutabeak, batera, alineatuta joan daitezela. Orduan, ariketatxo bat jarri nahi dizuet, eta egin ariketa bat hartu, daude, interneten dituzue baloreen lista ikaragarri luzeak, eta aukeratu 3, 5 zuen lehenko balioak, eta hoien baitan koherente bizi, ze gaina balore horiek izango die momentu hontan dituzuenak. Orain nereak hauek dira, hemendik 5 urtetara agian beste batzuk. Orduan, saiatu egiten dituzuen ekintzak, erabakiak eta gauzak, hoien baitan joaten. Orduan, benetan oso garrantzitsua koherentzia gure balore eta gure ekintzen artean. Oso interesgarria, Maitane, mila esker. Aizu nik egingo dut, Xabi. Bai, horixe. Gustatu zait? Saiatuko gara. Ariketa gustatu zait, bai? Oihartza, Maitanek zurekin ere hitz egin nahi du, aurrez aurre. Hartuko duzu zure lekoa bere parean? Bai, noski. Mila esker. Kaixo, Oihartza. Ze politxa. Eta ikusta bizez, furgonetako bizimodu hori, lehenengo pertsonan. Oihartza, bidaiataz hitz egiten nahi gea, zuretzako zein izan da, 12 urte hauetan, zuretzako bidaietan garrantzitsuena. Edo garrantzitsuena, edo, zure behintzat ikutu zaituena. Bueno, Turkiakoa izan da oso gustoko bidaia, eta beti buruan genuena, bueltatu nahi genuen, gaztetan egon ginelako senarra eta bilok, eta aurrena joan ginen motxilarekin, gazteak ginen, beste momentu bat. Beste momentu bat zan, ezagutu genitun leku gutxi, baina bai, denbora eman zigun pixka bat herrialdea ezagutzeko. Eta orduan gero, orain bueltatu gara, semearekin, furgoneta batean, asko zaharragoak gara, eta izan da oso polita konparatzea, ezagutu ditugu edo bizitatu ditugu egondako lekuak, beste askoz gehiago. Eta desberdintasuna nabaritu dezu leku batetik bestera? Urte horietatik arona? Urte horietatik hauetara, bai, dena bezala, joan da, egiten ari gara, duela igual 20 urte, horrela, hitz egiten ari gara, bai, duela urte asko, eta Turkiak ere hor aurrera egin du gauza askotan, errepideak ere hobeto daude, gauza desberdinak ikusi ditugu. Orduan Turkiarekin gelditzen zea. Bai, nik esango nuke baietz. Karo, hemen, esan dugu amatasuna. Askori amatasuna entzun eta bidaiatzea ematen du, ezin daitekela izan. Amatasuna bizitzeko beste modu bat da bidaiatzea? Nik uste dut, gure kasuan kontrakoa izan da. Jende askok egiten du atzera amatasuna edo ama edo aita danean. Esatete, hau bukatu da, edo bolada batez bukatu da, eta guain etxean, eta guretzat kontrakoa izan zen semea daukagu, eta guk semeari erakutsi nahi diogu mundua. Eta mundua erakutsiko diogu furgoneta batetik, ez? Eta, bai, guretzat izan zen justu kontrako abiapuntua. Abiapuntua, bai, orain guk baloretaz hitz egin dugu, ez? Gure balorak eta gure ekintzak, zuk ze balore nahi zituzun aurkitzea? Zure semeak? Nik nahi nuena zen, naturatik gertu egotea, naturarekin kontaktuan egotea, beste herrialde batzuk ezagutzea, beste kultura batzuk, jakitea egoera desberdinetan moldatzen,
Eta, bueno, nik uste dut familian ere egoten denbora asko, ez? Orain ere etxean elkartzen gara ia gauean, nik uste dut ez da lan etxean bakarri, etxe gehienetan, gauean elkartzen gara, umeak jantokian, ez dakizan, orduan horrek ematen dizu aukera, 24 orduak, eta erastu batean, eta orduan familian egoten, ez? Eta, bai, bueno, gauza guzti horiek. Eta bidaiek zuri? Ze balorek eman dizkizute bidaiek? Niri pertsonalki ematen dit, askatasuna, beti esaten dut, eta nik uste hori furgonetero askok esango dute, esaten duten esaldia da. Askatasuna ematen du, ze zuk planeatzen duzu edo planifikatzen dituzu oporraldiak, edo irteera berdin zait, asteburutan ere askotan kanpora joaten garelako, nahi dezun lekura, aldatzeko aukera daukazu azken momentuan, gelditzen zara nahi dezun lekuan, hau politxa da edo gokia da, hemen gelditzen gara, umean ekatu da, siesta egin behar dugu, siesta egiten dugu, beste, bai. Bai, autonomia bat ematen du, ez? Alde hortatik, erabakitzeko. Erabakitzeko eta askatasuna nahi dugun lekura joateko, baina baita ere gure erritmoak errespetatzeko, gure bizi erritmoak edo bizitza erritmoak, familia batek dituen erritmoak errespetatzeko. Bai, hotel batean zaude eta askotan da. Pues bederatzietan gozalduin behar da. Ez dakiz horretan, ez dakiz zer. Zu moldatu behar dezu, ez? Leku hortara, zuek egiten dezue aurkakoa hemen. Egia da, jarrita dagola, baina guk nahiago dugu geuk prestatzea gosaria, baina gure gosaria izatea, guk nahi deguna jan, eta guk nahi degun ordutegian. Aukeraketa hori. Eta zer da askatasuna zuretzako? Askatasuna ez du esan nahi deten lekuan plantatuko naiz. Ez dijoa hortik badakit badagola polemika handia horren inguruan, baina guk ulertzen dugu gehiago askatasuna beti errespetoarekin, zoazen lekura nik beti esaten dut, ez dala nabaritu behar hor egon garela, ez da ez zer utzi behar, eta ez da kanpora ez zerratera behar, baina bai askatasuna, hori, iristen zara leku polit batera, gelditzen zara hor, baina iristen zara leku batera ez da oso politia, eta esatezu, bueno, pues ni banoa jarraituko dut bidea, ze hemen ez dut egon nahi, bazarata dago, edo zikina dago, edo ez dakin nola dago, ez? Askatasuna alde horretatik eta askatasuna aipatu dudan, aurretik aipatu ditudan arrazoiengatik, aukera ematen dizulako zure erara dena egiteko. Ez da aukera txarra, eskerrik asko Oiartza, eta ikusi ezala jendeak ere badaudela bizitzeko beste modu batzuk, matasuna ere bizitzeko beste modu batzuk, eta jarraitu bide hori askatasunean egiten. Mila esker joan, zaitezke Xabier Tamaialena. Eskerrik asko. Zatoz Oiartza. Zemat ikasi daiteken bidaiatzen, Ze modu ederra gauzak ikasteko. Eta bidaiez eta bidaiariez ari garela, munduan barrena bidaiatzen ari den familia euskaldun batekin ere bat egin nahi dugu. Itxaso, arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon! Itxaso, non zaude edo, non zaudete zuek gune honetan? Momentu honetan, Malawi lakuen hegoaldien gaude, Monkey Bay izeneko ondartza, toki baten eta ondartza baten. Itxaso, gaude esaten duzu, Malawi, baina nor zaudete? Bikotek ine, Oier, eta gure bizemiek, Zelu eta Lur. Aha, beraz, bikotea eta zuen bitxikiak. Zenbat denborarako bidaia izango da hau, Itxaso? Ondela bila beste atea ginen, eta ez zekeu egun bueltako, hendik iruzkine bueltako eta hartu da bedako, ingururako edo, asmoa bueltazio izango litzake. Zakilago tilabete inguru hortan. Behintzate, askatasuna baduzu zuek ere erabaki horiek hartzeko, zuek asko bizikletan ibiltzen zarete, ez da? Ibili izanen, bikote bezala Oierretan ibai, eta gero txikilek zianien, pixkat eguneko esportzioek eta izan diteu. Eta hau da ontan, aprobetsa deu ja bidaia azkal luze goiteko 3 hilabete eta erdi inguru ingenitun, bizikletan hasi ginen Baionan eta Budapeste arte. Otsailean gaude, gehienok lanean edo gure eguneroko bizitzarekin zuek Malawintzarete, zaudete, zer da, egunerokotasunetik aldentzeko modu bat bidaiatzea? Guk biok, zuertia daukau, ezkau deulako, urte zabatzikue, eta guretzate eta urterokueko. Eta urtetxo hau,
Pentsauta egunerokotasunetik pixkatzertzen, eta nahi denon toki horriek ez dago, eta ez pasamenten lasaion, denbora ezkeni geuretzat lasaioteko egunerokotasunetik erten da. Itxaso, galdera asko ditugu zuei egiteko, horre Malauitik zuzenean ari zarete izketan eta antzemate ditugu interferentzia batzuk, beraz, Itxaso, badakizu zer, gonbidatu egiten zaituztegu, nahi duzuenean eta bueltan zaretenean, onera etorri eta zuen bidaia kontatzeko, ongi ditzen baldin bazaizu. Bueno, ikusiko dugu. Bueno, guk amua bota dugu, amua bota dugu. Eskerrik asko, Itxaso, besarkada handi bat ondo pasa, ondo ibili, gozatu eta etxera itzuli, aldutzuenean. Hori da, eskerrik asko. Zeuei eskerrik asko ondo izan. Bueno, Iartza, beste lagun bat jarriko izugu orain ondoan, beste abentura zale bat jarriko izugu. Iñaki du izena, Iñakik eta Jonek abentura handi bat dute aurretik martxoan Tolosatik Ganara abiatuko dira furgonetan Tolotro izena jarri diote bidaiari. Zergatik? Bera kontatuko digu, gurekin da Iñaki Lopetegi. Kaixo, Iñaki. Kaixo, Arratsaldeon. Ongi etorri, Iñaki. Iñaki, martxoa gerturatzen ari da, dena prest daukazue? Ba, ez. Bidai guztitan bezala, ni uste denoi gertatzen zaigula, azken momentuko gauzak izaten diteu, eta gehiago, olako bidai baten, gauza asko lotu behar dianen, herrialde asko zeharkatu behar diteu, informazio asko bildu aurretik, bertako jende askokin kontaktatu, eta, bueno, lan hortan nahi da. Eta zer da orain hain prest ez daukazuen hori zerk ematen dizu orain buruko minik handiena? Ba, oantxe buruko minik handiena ematen diguna da, aste honetan eukideun berri bat, arazo burokratiko batzuk dauzkaula furgoneta bertan utzi alizateko, ze helburua Tolosatik Ganara jotea eta furgoneta bertan uztea bertako umek eskolaratu alizateko. Eta, bueno, dirudinez Ganako legislazioa ez da oso erresa gai hauetako. Eta, bueno, horrekin gaude burrukan, seguro lortuko deula. Bueno, aurkeztu egingo dugu, Tolosatik Ganara abiatuko zarete, zuen proiektu honetan, martxoaren 24an, eta Tolotro jarri diozute izena ekimen honi, zergatik? Ganan, garraio modu erabiltzen dituen furgonetei, Trotro deitzen zaie. Ordu gu Tolosako gizanik, egia esan ez zan burua uste handi bat izena sortzea, eta itxura hona zeukela iruditzen zitzaigun, eta aurrea, Tolotro. Eta nolako bidaia izango da, Tolosatik Ganarainoko hori? Luzea izango da, planifikazio bat daukau 17 egunetan egitekoa, seguruna lehenengo egunetiken ja okertuko zaiguna gora berak medio, eta asmoa da egunero bai gobernuz kanpoko erakunde desberdinetan eta bai bertako eskola desberdinetan gelditzen jutea eta hemendikan eramango deun material eskolarra eta baloiak, kirolarropak eta egunero nunbait toki desberdinen baten utzi alizatea. Beraz, helmugak Gana da, esango dugu, baina bideak ere kasu honetan badu bere garrantzia. Bai. Azkenen herrialde asko zeharkatuko diteu, egoera desberdin asko ikusiko diteu, eta nahi deuna da, toki guzti horietan, zitxiki bat uzten joan. Herrialde asko zeharkatzeak horrek esan nahi du, muga asko zeharkatu beharko dituzuela, nola daramazue hori? Lehen esan deten bezala hori da arazoetako bat, Afrikatik ibilidan edozeinek daki mugauak zeharkatzea ez dala hemendikan Frantzia jutea bezalakoa, zaila izaten da, askotan traba jartzen dizkigute, eta, bueno, aldan einen, aigea aurrez lan bat egiten, ua erresago inalizateko, baina gero seguro zaila izango ala. Bai jon nere bidaikidea eta bai nik Afrikan desente muitutako gea, eta denetatik ikusi ditegu mugak zeharkatzeko. Nik behin kartzelen sartu ziaten. Bai? Bai. Etxeaten atea itxi, baina dirua nahizulako garek. Eta hua egun esatezun, eta nik 30 esaten nion, eta orduan kartzeletik sartu atea bat intziten pixka izutzeko asmo. Izutzeko, ez da? Atea etxizuten itxi, eta? Etzun itxi. Etzan atrebitu. Esan duzu Afrikan desente ibilitako azarela zuzeu, esate baterako Malauin. Horentxe deitu dugu Malauira, Malauin izan azarazu? Bai, 2006an izan beste erakunde baten laguntzen.
eta izan zanua bidai pertsonalki, bidai zoragarria, aberasgarria, eta han ikasi nun Afrika zer dan, eta errealitate desberdin badala, eta gustoko daukegun toki badala. Zer ikasi zenuen han konkretuki? Ikasi nun, haiengandik asko ikasi nun, eta ikasi nun zoriontsu izateko oso gutxi behar deula, benetan. Hemen gure egunerokotasunen sartzen gea, eta beste errealitate baten bizi gea. Baina, han konturatzea, ze gutxi behar duen pertsona batek, behin janaria edukita eta edana edukita, ze gutxi behar deun irrifarre batekin zoriontsu izateko. Eta naizta ni area junitzan zerbait erakustea, haik ua erakutsi zaten. Zure furgonetak asko behar du edo gutxi behar du? 30 urte ditu? 30 urte ditu, baina ITV lehenengon pasadu. Bai? Orduan, bueno, pentsatzeetan han erabilgarria izango ala. Azkenen Malauiko bidai hortan kontuatu nintzen han furgonetak, kotxek, autobus bat, goatzen naiz autobus baten montatu nintzen irizar bat zala, gaina atentzia ditu zitelaan, eta guak ebiko zituen 40 urte gutxinez. Kontuatzea nola esprimitze dituen azkeneko baino, furgonetatan, taxi bezala erabiltzen dituen furgoneta hauetan igotzen zinean, igual ateik etzeukan eta maletero hautsita zeuken, baino han 20 pertsona mugitzen zituen alde batetik bestea. Orduan, seguro gure furgoneta erabilgarria izango alan, umeek alde batetik bestea ibiltzeko eta umeek eskolaratu alizateko, ze azkenen noi da han arazo nagusitako bat, ez? Umeek denborasko behar du etxetikan eskola junalizateko, eta junetorri hortan galtzen duen denbora, erabilgarrigoa da etxen gelditze baldin maia beste dozein gauza egiten. Orduan, hortan laguntza saiatuko ga. Hor sortu zen hasia, bidaia hortan, Ganas de Vivir erakundearekin harremanetan jarri zineten, eta zuen helburu nagusia horixe da, ez da orain esan berri duzuna, furgoneta gura bertara eraman, eta erabili ezatela. Hoi da, bai, Ganas de Vivir erakundekin jarri ginen kontaktun, ja behin ideia pixkat zehaztuta geneukanen, Jonek nire bidaikidek ezagutze zituen Ganas de Vivir erakundea sortuzun neskatako baten gurasok, Tolosarrak dielako, eta kontaktun jarri ginen, seitun esan ziguen garraio bide bat behar zuela bai ala bai, eta hortxe hasi izan guztia gauzatzen. Eta materiala behar duzu, ez da, eramateko, eta bidean uzten joateko ere? Hoi da. Ja duela 3 aste hasi ginen material bilketakin Tolosako azokan, gure postutxo bat jarriz furgoneta berta eramanez, eta larun bat hontan izango gea berriz, eta hemendikan animatu nahi dut aukera dauken guztiri, bertaratzea etxetik endauken edozein gauza ekartzea ere, ez dago erostea junbarrik, tizak, arkatzak, borragomak, edozein gauza etorriko zaigu ondo. Larun batean, ez da? Larun bat hontan, 10 herritatik aurrea Tolosako triangulon izango gea. Gure furgonetare bertan ikusgai izangoa. Furgoneta bertan izango da, eta etorkizunean ambulantzia bat ere eraman nahi duzue? Bai, hasi ginen asunto guztionei bueltak ematen, ideia desberdina bururatu zitzaizkigun, ez? Eta horietako bat izan zen, guazen behiratzen ambulantzian erosteko aukera daukeun, eta egia esan, egoten dira, ikustean ez, hemen ja behaien bizitza zikloa bukatu dutenen salgai jartzen ditu, eta ideietako bat izan zen, guazen saiatzea ambulantzia bat eroste daukaun eta area ematea. Eta hurrengo bateako, hoxe dauke gurun. Lehenengo honek ondo atera gartu. Lehenengo ongi atera garda. Gaur bidaia ezari gara, zu gaurrez ere beste bidaia gehiago egin dituzu, esate baterako, ze bidaia duzu Malauiko aipatu dugu besteren bat gogoan? Asko bidaiatuet, eta bai bakarrik, bai lagunekin, bikoteekin. Esango nuke, asko, gehien markatu zitena izan zela Transiberiarra inun. Pekinetik hasita Mongoliatik barrena eta San Petersburgo baino. Eta parajeoak ikustea, geldialdi horiek egitea, Mongolian, Ulanbatorren, Siberiako lautada ikaragarria haietan, asko markatu ziten.
Hori nire ametsa da. Begiak piztu egiten zaizkio. Bai, hori nire ametsa da. Amets polita da hori. Jarraituko dugu amesten, bien bitartean Maitanerekin hitz egingo duzu, guk amesten dugun bitartean. Jarraitu. Zure zai. Kaixo, Iñaki, etorri bidai txiki honetara, ez da inurrutira, hemen txikiagoa da. Baina bidaia da ere, bidai txikitxo bat. Iñaki, zuri, zer mugitzen zaizu barruan? Abenturara edo bidaiatzera juteko, denori mugitzen zaizkigu gauzak, zure barruan zer mugitu zen? Ez da egit esaten esan, mapan bat ikuste du puntu bat, eta bertan juteko jartzaigu, ezagutzeko, kultura desberdinak ikusteko, bizimodu desberdinak, eta hoi ikusi beharran grinan ikuste esango nuke dela... Kuriositate horrek ezagutu nahi horrek, hola ezagutzen da benetan, ez? Bai, eta ikuste duzu mapa baten, tokin bat, eta horrea junaiat, eta mapan ez duzu ezer ikusten, baino. Baina, bueno, idea hori edo, aber zer dagoen, eta espero dezuna izaten da, edo desberdina izaten da? Askotan esango nuke desberdina izaten dela, ez? Naiz eta gaur egun informazio asko daukagu aurrez internet bidez, eta iaia tokin bertan egotea posible da interneten sartuta, baina gero beti errealitate bizipena desberdina da. Eta hemen, esan dugu ez, helburu pertsonal bat dauka, helburu gizarterako ere baita dan helburu on bat dauka, helburu horiek zure balioekin bat datoz? Bai, esango nuke baietz, azkenen helburu sozial hau laguntzea hemen egiten ditu gauzak honekin lotura duenak beste erakunde batzukin. Eta nire balioa ere, bide batez guri bidaiatzea gustatzen zaigunez, hori erabiliz, bi helburu hau guztartzea posible danez, holaxe atera da. Eta askotan, hitz egiten dugunean zoriontasunea hortan datza, ez? Dala, ni adibidez hemen bi batzueken nago, eta netzako bi batzueken dauden baloreak nerekin batez, bali mazoazten hemen ez nintzaken egongo. Netzako bi batzuek ditun baloreak nere balore berdinak dira, orduan hemen gustora sentitzen naiz egiten detenarekin. Orduan, hori baita ez, sentsazio hori sentitzeko. Jaio naiz, libre izateko, eta ez loturik bizitzeko. Zerk egiten zaitu zuri libre? Esango nuke libre ite gaitula, kasu honetan ideia eduki furgoneta hartu eta ganaraino eramatekoa, eta modun batea gauzatu alizatea. Gora bera batzuk medio, baina... Muga horiek esan dituzunak ez? Muga horiek medio eta jakinda arazok daudela, hemendikan hasita, ekonomikotatik hasita, eta gero biden aterako zaizkion guztekin, baina ideia horiek eukitza eta modun batea edo bestea gauzatu alizatea, ez? Bai, posible bihurtzea askotan, ez? Ematen duna ate bat edo itxita dagoen ate bat, ez? Iriki alizatea, ez? Bai, posiblea. Bai, dauzkaun baliabidekin, lantokiko oporregunak hartuta, eta aurreztuta daukeun diru batekin, aukera horiek baliatzea eta lortzea. Hori da beratxa izatea, ez? Libertatea horrekin batea gaitu. Hori da, daukagun horrekin egin alizatea, ez? Gauza desberdin horiek. Zuek esan dezu ez, leku desberdinetan, materiala jasotzen nahi zatela, material hori emateko, materialaz gain, zer eman nahi dezue? Ze vitamina eman nahi dezue? Bueno, eman edo jaso, ze, zuk ere esan dezu. Bai, seguro gero gehiago jasoko deula berriz abentura hontan, baina ematea, nik ikustea bi pertsona, 30 urteko bi gazte, hoi egiten duenak, hoi egiten, eta bertara iritsi, eta eskola bat iritsi, eta kaja bat utzi arkatzez beteta eta baloi pare bat, umek pozibizializateko, behaiek ikustea, jendea prest daula laguntzeko behaiei, ez? Eta baian, eta bai hemen, bai. Gure helburutakoa baita hemen proiektua zabaldu, eta hemendikan pare bat urte eta beste bi gaztek berdina ite baldin baue, Jazta, ez? Lortuta helburua. Eta bizitzazuk uste duzu mugimendua dela, Iñaki? Bidaiatzea mugimendua da? Bai, konstanteki gaude mugitzea behar deu. Ez ni behintzan ere kasun ezin naiz toki baten geldik egon, ze orduan naizea pentsatzen beste nunbaiten egon nahiko nukela, eta aldaketak behar ditugu gure egunerokotasunen pozik bizializateko, ez? Monotonia baten sartze baldin bagea,
zoriontasunei pixka bat itzaldu ite zaigu. Erabat. Mugimendua behar dugu. Abentura txiki bat bizitzan ez denok ez berdin, baina bai pixka behar dugu ze bizitza bere ere abentura da. Bueno, jarraitu abentura hontan, eazemuz juten da, Iñaki, eta kontatuko diguzue, eta ikusiko dugu seguraski ere nola egin dezen. Así que mila esker eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aupa, Iñaki. Aupa, Iñaki. Ze ondo. Ze ongi. Eta data gerturatzen ari da. Oiartza, eta Iñaki biontza galdera, zein da urrengo zuen ametsa bidaiatzeari dagokionez? Urrengo destinoa edo. Bai. Orain planifikatzen nahi naiz Tunezera. Afrikara, baina... Eta plan polita izan daitekela iruditzen zait. Bai, noski. Oso ongi. Oso ongi. Zuk Iñaki momentu zau duzu buruan, ezta? Nik uste nahiko lan dauzketela guantxe. Egia esan, idei asko dauzke burun, eta bat behiratzen nahi gala beste batzuk ateatzen zaizkigu, eta mundu guztia ezagutu nahiko genuke. Baina, ontan zentratuta gaude, eta hau atera behar dugu aurrea. Baina, lentzuk esan duzu Transsiberia, no? Ez da zure ametsa dela, zergatik? Bueno, beti erakarri izan hau Errusiak eta mundu horrek, eta hola San Petersburgotik abiatu, eta gainera nola Pekinen lagun bat badudan, dena aprobetxatu, ez da? Dena aprobetxatu, eta zuk zer egin gozten nuke? Bani, Islandiara joango nintzateke. Ni zurekin joango nahi, bai. Goi alde horretara horre izotzo horiek, eta beroa eta hotzaren arteko kontraste horiek, eta gizerrak, eta aurora borealak, eta... Gustora. Ardiak ere, bai? Ardiak ere, bai. Hor, esaten dute, persona baino ardi gehiago omen daude. Bai. Oiartza, agian guk egin beharko genuke zure blogean begiratu, ezta? Bai. Lagunduko digu planifikatzen bloga bat duzulako. Furgobidaiak.eus, hor duzue, eta, bueno, hor saltxeatu, eta aurkituko dituzue bidai luzeak, eta Euskal Herrian zehar ere gauza politi asko ere. Denetik, bai. Eta Iñaki, zuke taza bat ere baduzu? Bai, animatu nahi zaituztet. Tolosan izango geha larun baten plazan materiala jasotzen eta merchandisingeko taza batzuk eta kamiseta batzuk jantzita dauketena bezalakoa, txurien baita olako xea daukeu. Eta, bueno, animatu nahi da jendea, bertaratzea eta aldan modun laguntzea. Eta gero bidaien zehar gure Instagram kontutikan Tolotro izena duna jarraitu gaitzatela jendek eta egunerokotasuna erakutsiko du bertakoa eta nola goazen proiektu gauzatzen, materiala uzten eta herrialdek zeharkatzen. Oso ongi. Zora, Gari. Maiten Ormazabal, zein da gaurko zure hausnarketa? Bueno, hasian egin ditugun galderatan, lehenengo galdera da, ea bizitza bidaia edo abentura badan edo bidaia antolatu bat. Psikologikoki gure bizitza bidaia antolatu bat izan daitekela pentsatzeak mina handia ematen digu eta sufrimendua handia ekartzen du. Ze bizitza konstanteki aldatzen den zerbait da. Gaur dagona biharragian ez dago, orduan benetan abenturarako irikiera edo mentalitatea landu beharra daukagu hobe bizia izateko. Eta gero, bigarren puntu bezala, baloretaz hitz egin degunean eta gure helburuetaz, ze garrantzitsua gure norberaren balore propioak bilatu eta hoiek benetan koherentenki aurrera eraman eta gure erabakiak horren baitan hartzea. Ze horrek egiten du ni maitan izatea eta zu izatea. Bestela denak berdinak izango ginen. Orduan hartu zuen baloreak, hartu abenturarako grin hori, zorrek lagunduko dugu pila bat bizitza hau pixkat hobeagoa izaten. Maiten Ormazabal, eskerrik asko. Abentura bila jarraituko dugu, denon artean. Seguru bidean abentura politak izango ditugula, eskerrik asko benetan etortzegatik Oiartza eta Iñaki, plazera handi bat izan da. Eta aztorte hon, bakoitzai, baitu nezen eta bai zuen ganarako bidaian, izango dugu elkarren berri. Mil esker. Eta guk ere aurrera jarraituko dugu, gaur urtebete joan zitzaigun Pello Zabala handia, eta guk oroitu egina izan dugu. Gontzal Dorronsoro bi lagunekin izan da, batetik Arantxa Hartza, Pelloren Euskadi Irratiko lankide kutxuna, eta bestetik Arantzazun ere izan da Gontzal, Pelloren anaiarekin. Iñaki, urtebete pasada, hor ikusten dugun Gurbitza landatu zenuenetik, zergaitik Gurbitza? Bueno, hori Jagoba Rekondoren idea bat izan zen, bere ustez Pelloren izaera ondo
reflejatzen zuen zuhaitz bat zan berarentzat, oso gogorra da, zuhaitz bezala, eta gogoraka ez da azitzen, baina Zabala apelidoaren esanahia baita ere hor reflejatzen du. Peiorentzat Arantzazu oso leku berezia zen, bere etxea eta leku berezia. Bai, guretzat ere hala izan da, baina nik ez dakiz zergatik berarentzat leku berezi izateaz aparte, nik uste fijazio bat bezala izan zala, ez? Txiki-txikitatik kaskon sartu zitzaion honea etorri bertzuela, herriko apaiz guztien idearen kontra, eta hemendiken ez da mugitu. Bera, 74 urte hemen kieto egon zan, ez? Toki berezia, eta nik uste dut ondoen sentitu zana, hemen zala ez, naturarekin erabat bat eginda. Angel, noiz ezagutu zenuen zuk, Peio? 70ko hamarkada horretan batez ere horri izan genuen, elkarrekin bizitzeko aukera. Harreman estua zenuten, ez da? Oso harreman estua bion artean, bai. Nolakoa zen, Peio? Peio oso lagunen laguna, eta batez ere umore ikaragarrizko umore honekoa. Urtebete pasada Peio joan zitzaigunetik, faltan botatzen duzue? Bai, leku askotan, alderdi askotatik begiratuta bai, hemen orain gauden momentu honetan, hemen, organo honetan, falta ikaragarria sentitu genuen, aparteko falta, ezinbesteko bat. Zer esan, ez dut uste falta derrik. Arantzazutik irratira indogu salto, esan dezakegu Arantza hau izan zala Peioren bigarren etxea? Ai, ez dakit, bigarren etxe igual asko esatea da. Ze, Arantzazu, amezketa, etxe asko zeuzkan Peiok, baina egia da, irratian, ordu asko pasazitula Peiok, jende askorekin lan egintzula Peiok, eta etxe hontan bai kanporako eta bai barrurako oso ezaguna zala. Beste gauza kontatzen zizkigun. Eta goratzen egon naiz, orain izan ditugun elur egun hauekin, eta Arantzazutik egingo zizkigun estampak, horiek falta ditugu, falta dugu bere naturaren mintzo hori, bere liburua dion bezala, hori falta dugu bere irrifar zoragarri hori, denok animatzen nintuna, oraindik erentzule asko akordatzen direna. Bai, urte bete da, eta oraindik asko batatzen dugu falta, bai. Mila esker Gontzal eta Peioren familiari, lagunei ere bai, eskerrik asko, eta dagoen tokian dagoela, eskerrik asko Peiori ere. Eskerrik asko denoi, eta guazein orain hemen gure atarian, gure platoaren atarian dauden 4 bihotz eta 4 ahots aurkeztera mundua, zur eta lur uzten ari dira euren kantuekin eta ahotsekin. Demode Kuartet, Arratsaldeon! Arratsaldeon, aizue laukote, zuek lauek batera abesten duzue, baina badirudi batzutan ahots bakarra dagoela, ezta? Orain esan egia. Hori zer egiten da, asko entsaiatuta edo ordenagailuko programa batekin? Hori playbacka da. Beti playbacka. Asko entsaiatuta, bai. Hartzen dugu pista bat eta venga, aurrea. Orain Ameriketara ere joan behar duzue, abestera. Zer moduz, inglesarekin, zer moduz, azentu hori entxeratzerakoan? Eskerrak leku horretan gaztelaniaz ere hitz egiten dutela. Bueno, praktikatzen egia, badazpada ere, eta horretan gabiltza. Oh, yes. Baita ere. Beno, laukote, plazera handi bat eskerrik asko etortzegatik, gonbita onartzegatik, iragarkiak eta berehala Demode Kuartet. Arratsaldeon berriz ere, hementxe gara bueltan eta gaur musika izango dugu protagonista, eta hementxe dugu gure kolaboratzaile laguntzaile bat, Agus Barandiaran, arratsaldeon. Kaixo, oso moduz, arratsaldeon denoi. Oso ongi. Oso ondo, eta gaur kalejira Agusekin Euskal Herrian barrena, baina ozeanoa zeharkatu eta beste kalejira bat egin nahiko genuke gaurko laukotearekin. Biba Joli Pascualena, Iker Huitzi, Santi Romano eta Carlos Engema, Biba Demode Kuartet! Laukote,
Zeu zai edo. Hau da, jendea. Hau da, sofa betetzea, ondo betetzea, Momentu batean, gaina. Bueno, eskerrik asko laboi etortzen, eskerrik asko. Esan da esan ari gara, ozeanoaren beste aldera zoaztela, Joli, Miamira zoaztelako. Presta bete abentura honetarako? Bai, prestatzen ari gara. Prestatzen ari zaren. Gauza batzuk, abesti batzuk, eta bidaia dena daukagu. Beraz, martxoaren 20an aterako gara hemendik eta 2 aste. 2 asteko abentura izango da. Akapela izena du ikuskizunak, ez da, Iker? Bai, akapela, baina kasu horretan jongo geha, eginen duguna estrenatu abestiak eta honako Miamiren hurbiltasuna edo pixkat ezagutzeko demodeko arte, pixkat eramango diogu pixkat denetarik. Denetarik. Xanti, denetarik horretan zer dago, zer entzungo daan? Printzipioz egiten ari geana da ikuskizun berrirako abestiak prestatzen, eta izango da munduko abestirik ezagunenak edo gurera eraman edo euskeratu gero edo... Euskeraz ere bai? Bai, eta ere gero, eta eskainiko dugu, segurazki izango dela irailan edo, estrenatuko dugu... Hori da ofiziala, notizia ofiziala hemen, irailan izango da estrenaldi ofiziala. Estrenaldi ofiziala, erderaz eta euskeraz. Beraz, irailan izango da ofiziala, hau da, Carlos, aurre estrenaldi moduko bat, ez da? Bai, bizkatu puesta punto izango genuke. Bueno, kantu batzuk bai egingo ditugula han, baina hori izango da bakarrik, pixkate, ikusteko nola sentitzen ditugun kantak eta guzti hori, eta gero ia ofiziala izango da hemen. Baina, de mode, nik enbidi puntua badokat zelan egiten da Miamira joateko. Sufritzea. Hori manager rona daukazuela, zer gertatzen dago? Julio Iglesiasen lagunak izango dira. Hori, bai, neba, esango duzu zute. Lagun famatuak izatea. Ez kontua da, han Festival Cassandra egiten dela, eta festival horretara joan behar genuen ja emakume okerrak ikuskizunarekin. Festivalen honen amaiera emateko guri kontratatu gaituzte La Voz programatik atera ondoren. Osa, hainbeste ikusten da han eta Ego Amerikan eta dena, bilatzen ari gara talde bat eta ikusi dugu zuek ere... Beraz, tiro jauki duela, ez? Pilo bat. Narira, Bai, izaten. Zeongi. Bueno, jarraituko dugu, baina esan behar dugu gaur hemen ere abestuko duzuela. Bai. Eta gainera, grabatuko duguna, Miamin grabatuko duguna, hemen EITB batean botako dute... Beste esklusiba bat. Eta hori zer da, Miamin akapela eta Euskal Herrian akupela? Bazenekien? Eta nola da? Txoritxo batek esan dugu. Eta nola da hori? Nola da? Iker, nola da? Akapela hori zer da? Akupela, alegia, akupela. Bueno, kasu horretan, itzegin dugu gainera askotan, guk egin genuen epaikuzkizunean munduko musika estilo guztiek, gure folklorean sortzen zirela honako gakoa edo gaia zuen, eta kasu honetan justu alderantziz pixkat Santik esan duena, nola da, atzerriko abestiak edo euskaratuko ditugu, baita demode estilora eraman, baina hori izango da pixkat alderantzizkoa, baina bueno, bai, hori, Miamikoa masa bat izango da, eta hori hemen gero ja berregingo dugu eta pixkat gure baita sorpresak eta berriak izango ditugu baita gure jendearentzako. Oso ongi. Eta aipatu duzu, baina ez dizu galdetu, Xanti. Beraz, oholtzan saioan ikusiko dugu zuek Miamin emango duzuen kontzertua. Bai, grabatuko dugu hango kontzertuan, izango dela Kuba... Kuba sortzi tabernan, bai, dela areto oso polita, bai, Lita de La Habana, oso polita dira, orain diegan irudiak ikusitugun argazkiak, baina oso leku polita, hor grabatuko dugu kontzertua, eta gero eskeniko dugu, bai, hemen EITB-en jartzeko. Eta laukotea zarete, Carlos, baina bada espada 5 partitura prestatu dituzue abesteko, edo nola da, hau? Oiz, eta zergatik ez. 5. bat zuen norbaitentzat prestatu behar, edo... Fonsi ez da? Ez da gertuko... Fonsi, bai. Ez da gertuko 5. bat. Bai, egia da gure coach izan zela La Vozen, ez? Baina ez dakite azalduko den edo ez. Bueno, gombiatuko dugu. Ikusten ari da? Bai. Egia da. No dago kamara. Fonsi. Ba, etorri lasai. Fonsi, polizuk esan.
Fonsi, majoa. Zat, oso ikustera. Etorri, mesedez. Etorri. Gertu geratzen zaio. Bai. Nik usten dut, ez zaila eserrekin kostatzen, ez, etortzea. Euskaraz erakutsi diozu ella, ez? Euskaraz bak, ia hitz egiten da. Eta prestatzen aditu abestien artean baten bat uste dut ezagutuko duela. Bai, zuk uste duzu Iker etorriko dela? Bueno, guk idatziko diogu, gurik esango diogu, eta hori, berak gonbidatuta dago etortzeko, eta bueno, hemen, pues bueno, ja ikusten da pixkat, ez dakit. Santi, zergatik aukeratu zenuten coach gisa, Fonsi? Beitu, asko gustatzen zitzaizkigun lauak, baina egia da, genekiela, Fonsi hasi zela akapela munduan, bueno, koru batean, eta gero bera ahots principalekin montatu zuen akapela laukote uste dutela baita ere. Orduan, esperientzia zeukan akapelan, eta esan genuen, hau da guretzat. Beraz hori ez zegoen prestatuta, hori benetan hautatu zenuten, hori izan telebistako asuntua. Ez genekien buelta emango zuen ala ez, baina buelta ematen bazun. Eta benetan nahiko zaila jarri ziguten erabakitzeko azken batean. Buelta eman nahi patu duzu, baina denek eman zuten buelta. Nola sentitzen da bat abestu, eta denek buelta ematen dutenean. Ez genuen espero, baina oso ondo. Ez que gainera izan zen abestiaren bukaeran, ez falta zen 20 segundo edo. Emozioa ematen diote, ez da? Bai, kristona, gehiagi. Uste genuen ja, bueno, pues jazta. Aldi berean, eman zuten ez, ematen zuen bukatzerakoan egiten den bezala, eta bukatuta zela, eta ez baino ez, abestien genden, eta gainera ez da horri entzuten. Bueno, buelta eman zuten, baina etzen, la leche. Pues konturatzea, bai, hemen dira, Estatu mailako programa horretan La Vozen parte hartzeak ate asko ireki dizkizuete, Joli? Guk uste baino gehiago. Bai, ze, bueno, funtzionatzen da, azken finean, bueno, telebistak laguntzen digu, bueno, gainera, esan behar dizuegu, Jarabe de Paloren abestia hemen kantatu genunan zuekin. Egia da. Entzun zutela, eta deitu ziguten haiek programan... Honi esker. Benetan? Benetan. Honi esker? Bai. Beraz Miamira zatozte, ez? Egia Fonsik ere ikusten gaituela orduan, ez? Agia. Bai, noski. Oie, benetan, esaten dizue. Ze polita, eta pasatu genuen, bueno, buelta eman zuten laurok La Flaca bestiarekin. Bai, hori da. Hemengo bertsioa estrenatu genuen hemen bertsioarekin. Ze polita. Gainera, eskaini genituen abesti batzuk, eta beti La Flaca aukeratu zuten, osake. Bai. Ze ona. Hemendik korrea. Ze ona. Gogoratuko dugu aktuazio hori? Bai. Sartu zintuzeten La Vozen aktuazio hori esker bidazuteko hori esker? Mira, hemen txe, demo de cuarto. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera. Por un beso de ella aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera. Por un beso de ella aunque solo uno fuera. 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 Mojé mis sábanas blancas, como dice la canción, recordando las heridas que me brindó el primer día y enloquezco de ganas de dormir a su ladito, porque Dios que está flaca a mí me tiene loquito, a mí me tiene loquito. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera. Por un beso. Ze polita. Noiko guapo. Zu Miamen egon zinen ja... Argi gehiago neukan. Aldatu da. Carlos, zuretzat ze esperientzia ari da izaten, Demo de Cuarteko kide izatea? Oso polita. Egia esan, guain bedola urte batzuk ja, proposito zidaten sartzeko, baina, ez nintzen sartu,
Bizitza. Bizitza. Bizitza hori. Eta guan ja, bueno, badago, Labot, Miami, eta sartu nintzen. Bazekien, noiz. Bai, sartu da. Momentu honean. Eta nik askotan ikusi zaituzte eta abestuten, eta hori, eta ahots zoragarria dituzue, baina nire galdera beti da, nork egite ditu konponketak. Ze gauza bat da, ondo abestea, baina konponketak nork egite ditu. Arregloak edo. Esan behar dugu, taldean asko aldatu denez, hasierako dena demoraldi demode hasiera, Joli eta biok izan geha bestekide Mikel zegoena ere egiten genituen hori, arreglolako lanketak. Horein Santierekin ere egiten ditugu gaurkoa egiten ditugu hirurok, eta... Bueno, baina taldean geratzen dela, talde barnean, ez daukazela kanpoko arreglista bat o alako zerbait. Ez. Beti gure artean, baita Patxi zuzendari Patxi Barko baita laguntzen gaitu, baita... Bai, hori da gure bosgarrena. Beti itzalean dagoena. Bai. Guri gustatzen zaigu zuek zuzenean ikustea eta gozatzea, eta oraintxe egingo diguzue aktuazio bat zuzenean. Zer da bestuko diguzuena, Joli? La vie en rose. Ze polita. Nahi duzuenean, hortxe daukazue bi batzuekeko goltza txikia. Eta izango da... Esan bergeron, hemendik Miami... Ez dakigu nora, momentuz gure holtza txikira, Miamira, eta gero hortik auskalo beste mundu batera. Zuentzat, biba zueken zuzenean, musika zoragarria abesti ikainak, demode kuarte. Des yeux qui font baiser le mien, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà les portraits en retouche de l'homme auquel j'appartiens. Car il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, une grande part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui. Dans la vie, il met la vie, la journée pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors il y a ça de moi, mon cœur qui bat. Des mots d'amour appelés finir, un grand bonheur qui prend sa place. Les ennuis, les chagrins s'effacent, heureux à mourir. Il est entré dans mon cœur, une grande part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui. Dans la vie, il met la vie, la journée pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors Dieu et moi, mon cœur qui bat. Merci beaucoup. Ze polita! Zerrik asko! Hemendik eifeldu garen puntara, Oixe, baiet. Parisera, Parisera. Ze polita! Eskerrik asko, esker honegatik. Atxeen pixkatxo bat hartuko dugu orain, eta Agus Barandiaren jarriko dugu lanean. Bai, kalejira egingo dugu, eta nik zu ontzako badaukat proposamen bat. Gaurko kalejira daukat alako gai berezi bat. Eta zuen urrengo ikuskizuna horren inguru egin behar duzu.
duzu eta gainera entzunda interpretatu duzuen kantua are gehiago. Kabaret bat sortu behar duzu. Ikuskizuna kabaretea egin behar duzu. Bai, hori modan dago, puri-purian dago. Euskal Herrian hori ikusi nahi dute gaur egun. Egia da. Benetan. Horren adibide, gaurko kalejira. Ikusiko duzue. Gaurko kalejira egiteko joango gara Ondarrura. Kresal usainarekin bertatik egingo dugu eta Beikoizini izeneko antzokian, bertako antzokian, urtero antolatzen dabe kabareta. Kabaret, trua zen esatea? Ongi esan duzu. Bai? Jesus Maria. Bale, ondo, eskertzea. Bueno, esaiatzen bilinaz goizean. Bale, hori entzun daia, behin hori izan behar. Bueno, Ondarrura joango gara, bertatik egingo dugu gaurko kalejira eta kabareta izango da protagonista. 3. urtez antolatu dute bertan eta bertako herritarrek eramaten dute aurrera. Benetan sarrera guztiak saltzen dituzte, kristolako arrakasta daukate eta ni joan behar nintzen ere trikitixarekin Ondarrura eta bertatik ekarri zuongana bertako kabareta. Aurrera gaurko kalejira. Biba zuek! Ondarru, areketa! Federekin indogo hitzorduan, hemen Ondarrun gaude, eta esaten duzunez, hemen kabaret bat egin duzue. Kabaret bat Ondarrun. Mundiala, kristona. Erra, zoragarrizie. Baina hori ez alzan Pariseko kontua, Moulin Rouge eta lako kontuak. Ondarrun, kabaretero asko gazela. Azteko Ines Uriarte, bertako Javi, eta Alberto Marko Urkiaga. Beikoziniko jabeak. Jabeak, bai. Ana Elordi Taneu, aktorik, Naia Iparragirre, Telak Etxen Ondarruko, Jose Urrejola musikiaz. Eta izena zelan dauka, zuen kabaretonek? Kabareta, 3. trua, 3. da. Baina lehenengo ideia, lehenengo proiektua, noizkoa da? 2016ko abendun. Hau beti ja tradizio bihurtura abendun, Zubixe baino harinaua Gabon ingurun errege hueltan bebai, eta gara, ziren bentsate gendun, 3-4 emanaldi ingo zinela. Eta lehenengokoa ez beste, 11 edo 12 ingen duen, bigarren ez 13 edo 14 edo, eta mendik elauko 1000 persona pasadi. Eta hor zer ikusi aldugu? Kabaretak beti dauke formato antzeaku. Bai, esketxen bat, bakarrizketa batzuk, eta gero kanpoko herriko eta kanpoko artistak. Kasu honetan, betu gaz, Ana Elordi Teneu bakarrizketak eta esketxak etxen, bai? 4 dantzari gazte, aurten sartu dugu eta emotza horrek kabaretai Kristona motza. Ikusten dut ez duzula asko kontatu, nahi? Gehiago kontatu, zen mamira eta kabaretorrak? Nahi dutenara jenti etorti, baina kontan gotzut, herriko artistaz gain, 3 kanpotar inbitau, Hortzi Acosta, Lady Piluka, Bilbotar bezala pole dance eta etxen da bena, eta 3. aurtengo fitxaje izan da Tabi Gaiart. Emakume ba, saxofonisti, jentia sartzen dana, eta hori. Kabareta beti daukese zer, txoue, disiplina diferenti gustartu, dantzi, antzerkixe, musiki, eta gero bizkazio pikanti edo erotik. Eta pantaiaren atzean dagoen horri, zer esango zenioke etortzeko kabareta ikusten? Flipatzen da dela jentia hemen, jendi itorten da ni. Eta urten beste amo barri bat beti inde gabaz. Eta urtengo barri da domeka eguerdixan egin dugu. Eta hemendik aurrera, etorri nahi duenak, noiz dauka hitzordua, zeintzu dira data berriak? Datak ontxe, otzailak 3-4, 4 beteta da, 3 uste sarrera da. Beteta da? 4 beteta da, bai, hau beteten juten da, eta beikoizini.eusen aurten sarrerak online hartu aldira. Bueno, eskerrik asko, hitzordua behitiarren, hau guztia erakustearren, eta zuen proiektu zoragarri hau, gehiago jakitearren. Nik nere sarrea erosiko dut, eta hemen izango nauzue. Hau pasu, biba zuek. Eskerrik asko. Ondarruta lekeitxio, zelako kresala usaina. Zelakoak diran kostaldeko jendea, zelako umorea daukaten eta ondarrukoak zesanik ez. Kabareta montatu dute, baina nik zerbait gehiago ikusi nahi nuen. Kontatu du, azaldu du, denetarek egin du, baina nik nahi nuen zerbait entzutea. Eta eskatu zerbait eta Miguel Bosé etorri zan. Aurrera. Gure gelan, dana nahi ben izan astronautak, medikuk, enfermerak, pelukerak, dendarixak, nik simplemente Miguel Bosé nahi ben izan.
sin misterio, sin misterio. Seré tu amante bandido, bandido. Corazón malherido. Seré tu amante cautivo, cautivo. Pasión privada, adorado enemigo. Huracán malherido. Me perderé en un momento contigo. Por siempre seré tu héroe de amor. Ay, Miguel Bosé, ¿quién te ha visto y quién te ve? Hori da, bukatena. Bueno, badakixe, oraindik ere sarrera badaude, egun hauetan emanaldiak dituzte bertan, Ondarrun, beraz, sartu eta erosi, merezi du eta aupa Ondarruko kabareta. Aupa, Ondarru trakatra, oso ondo. Aizu ezuek, demode kuartetan laua hots, zoragarri mentza bete, baina demode produkzioak egin lan gehiago ere egiten ari zarete, ezta? Bai. Eta familia hunditzen ari da, hor. Familia hunditzen, bai, bueno, itxatxita esoiko musikala daukagu, porruta eta ipuin musikala, demode gurpil gainean, ze, bueno, kalejira ere egiten dugula, kuatriziklo hori da. Eta gogorrak zarete, beraiekin, aktoreekin, zuek egiten dituzuen musikaletako aktoreekin eta zer zarete? Hoxe, kaina eman behar da, Egurra mantentzeko du. Galdetuko diegu beraiei? Eaz, nolakoak zarete? Maria Redondo eta Xantiko Kostegi, arratsaldeo. Baina, bueno. Kuku! Maria eta Xanti, hauek esan dute zerbait, baina zuek esan egia. Nolakoak dira zuekin? Ongi portatzen dira zuekin? Ez, guk gaina, ez. De hecho, justo deitu zigutenen gaurkoa egiteko esan genien, ez geneukala gogo handirik. Gune garrez, ez dakigula nola esan, baina nahi ditugula proiektu bukatu ja, zen azkatuta gaude. Baina, oso gustora, oso ekipo zoragarria. Asko baita ditugu, oso eskertuta gaude. Ze ona. Xanti, nola gogoratzen dituzu hasiera haiek, bi artista hauekin? Oso gustora. Lehenen guretik izan gara familia bat, oso ondo zaindu gaituzte, eta beti familia hartan sentitu gara, bai. Beraz, bakarrik dakat eskerrona, horientzat. Hombre, niko goratzen naiz, hola bitxikeri bezala, justo Patxik idatzi zigula, eta Patxik zuken WhatsAppeko argazki bezala, argazki bat pixkatorra serio. Mafioso itxurarekin. Eta, karo, iritsi zitzaigunen, nahi mezua iritsi zitzaidan, eta zonen, zein da tipo hau? Eta ez zer egingo dugu, baina, ze esperoko do honek buko egitea. Eta luna hasieran izatu nintzen pixka bildurrakin, zesanen, jode, hau ze jende bordea izango dan, baina ez. Eta ez. Bueno, biztan da funtzionatu zuela, Joli Kutsidazu bidea Isabelekin hasi, baina gero, aipatu dituzu itxatxita eta gehiago ere etorri dira, ezta? Bai, bueno, orain itxatxita gaude, beraiekin. Itxatxita gaude. Ze pesaos, bueno, berriro bere. Ez que oso ona dira, bueno, oso ona maitagarriak eta dena esan. Maite mina sortu zau. Eta, bueno, bai, sortu da oso ekipo ona, egia da Kutsidazu bidea Isabel musikalean 8 gaude estenatoke gainean, eta orain ez da posible, baina ja pentsatzen ari gara hurrengoan. Bai. Eta, bueno, gustatuko litzaiguke, talde berearekin kontatzea, baina, bueno, hori ja... Ala! Spoiler! Telefono txarra berria, horrekin jarraitu hori gure zuterera berria. Noski. Prestatu zaitezte zuek ere Miamira edo Amerikara joateko. Ez dago lekurik. Pozik, Nik uste... Ez baina gugoaz, ez? Bai, ez dago lekurik. Sentitzen dugu. Egazkin bat alkilatu beharra izan dugu, ez dakit, jende guztiara mateko. Carlos, egia da, esan digutela Xantik eta Mariak familia txiki bat osatu duzuela. Zuk ere horrela sentitzen duzu? Bai, ezke horrela da pixkat, osea, hasieran ez esan nuenean kuartetan zarteko ez nekin hori. Baina bai, egia esan, oso, bai, girua oso familiarra da eta hori nabaritzen da, osea, nik uste kanpotikan bai nabaritzen dela hori ere,
Eta umeak ere, Santi eta Mari, gauza beraz. Umeak ez dakit. Gure umeak. Hori bai. Xanti, zuek diozue demodekoek oso umoretsu egiten dute lan, zuek orain arte egin dituzuen beste lanekin alderatuta, desberdintasunen bat aurkitu duzue, bilatu duzue bertan? Bai, agian hori giroa, nik uste lehen esan duguna, ez? Familia giro bat sortu dugula, eta beraz, badakigula ze momentutan, badakagun, broma egiteko, txiste egiteko momentua ez, da non jarria serio eta lanea. Eta nire ustez, konparatu beste produkzio batzukin, bai nabaretu dutela hori. Dakigula banatzen, bi momentuak oso. Nik definituko nuke harina bezala, oso harina izan da lanitea beraiekin, ze iten da guztia hori oso gertukoa bezala, baina da nolabait beste erosotasun batekin laniteko modu bat, eta dan harinago iten da, hobeto doa. Bai, Maria, lana bai, harinago, errazago, humoretik, baina oso parrandazaleak ere omen dira. Hori egia da, Maria? Hauek, ez dizuete oraindik ezer egin, orain festa inguruko ez dizuete ezer egin platoan gaur, historik ez egin dizuete seguro. Ez, baina bai, gustatu zaie eta guri beraiekin egitea ere bai, dana esan inbehar. Itxura daukate, bai. Gu ez gara beninungo santuk, baina bai. Horrek esan nahi du, ospatzeko arrazoi asko badaudenez, ospakizun asko egiteko dituzuela oraindik, ez da, Xanti? Ea horrela den. Bueno, kosatu zaigu, irabazien genuen Maxa duela bi urteo, eta ospatu genuen lehenkoan, abenduan. Beraz, osatu izitzea elkartzaia, baina, egin genuen. Ostata. Lehen jolik bota dizue horrelako amu bat, esango dugu, ez da zueke lan gehiago egingo zenukete, lau hauekin? Esan egia, Nik ustez, bionar, bai. Eta nik uste biok berdian pentsatzen dugula, oso eskertuta gaudela nola produktora txiki batek, nola eman zegoen aukera, kutsidazun eta itxatxitan gure, ez dakit, erakutsi bat duguna, ez? Eta gainera, hombre, ikusgarria baita dela induten ibilbidea gurekin batera, baina beraiek ere bai, hori nola txiki, zerbait txikiagoa zen zerbait horretatik, azkenen ibilbide luzea eta idea egiten, handi bat, potoltzen idea, eta hori ere ikusgarria dela eta baita ere produkzioak euskeraz egiteko egiten duten apostuaren, netzako ere oso... Eta horren parte izaten jarraitu alda dugu, gu oso pozik. Haizu, Iker, nolakoa dira Maria eta Xanti? Egiaz nahi dezu? A ver, bueno, pues guazen egia. Kristo, hori da, nik lehen esan dugu, plazer bat eta maite mindu ginean niretzako honako profesionalak, pertsona oso politia handiak, eta hori, berak esan du, umeak, baina heldutasun kristona izan dute gurekin, guk ikusi dugu handiak eta nola da azten eta nola dizdiratzen ari diran, bai aktore, bai musikari, abeslari, sortzen ari, eta pertsonalki, eta hori ikuste eta gurekin eta parte izatea, eta nolako hori privilegioa izatea beraiekin lan egiteko, pues jazta. Politia, esan duzun guztia. Maitetuta nago beraietaz, horrela da, eske gaude horre beraietaz, horrela da. Amoren maitasun berekoa da, oza. Bai, eta zuek Xanti, pentsatu Xanti heldua, pentsatzen dute garrantzia handia ematen diozuela abotsari, ez da, aukeratzerako orduan, egiterako orduan, eta hauek oso ongia besten dute. Bai, asko. Biak pasada, dia, osea, eta hori eske ikusi ditugu, hasieratik honea egin duten rekorrido galante izan da, eta... Eske benetan abeslari eta interpretatzaile, oso ongi, aktore honak eta oso abeslari. Hori, proiektu oso exigenteak izan dira, esartu direna protagonista. Bueno, korritu egingo, Baina benetan, nazka, maten duzue. Ainona, momentu oso politak eta loreak asko entzuten ditugu, eta noski, ala izango dira, eta ala dira, ez da, baina momentu zailak ere izango dira, ez da, Xanti eta Maria, zein izaten dira alako ekitaldi bat aurrera ateratzeko momentu komplikatuak, momentu zailenak zuentzat? Bueno, asko goten dira, ez? Eta batzutan hori nola kostatzen duen Euskal Herri mailan mugitza produkzio bat euskaraz, ze zailtasun ditu nire ikusita, batzutan ikuitu momentu batzuk Joan Herri batera, eta ikusta ez du lauki espero genuen erantzuna, edo merezi beharko lukeen erantzuna. Eta lara ikusten nola bete aurrera doazten irrifar batekin, apostua egiten,
bai, zailtasunen aurrean zer erantzun dakaten hau neustako da miresgarria. Eta gero zuzenekoak berak dauzkan arazoak, zein bolotan gerta daitezken gauzak, adibidez, EH1 egon ginenen euria hasitzen egon bapaten, da gutez genuen espero, eta euri aurrera eramateko baliabideek ere izan behar dituzte, eta hauek badituzte, eta bai, nik uste prestatuta daudela. Baina, egia da, gaizkire pasatzen daugula batzutan, osea, ofizio hau horrelakoa da, eta gauza da aurrera egiteko baliabideak edo erramintak ateratzea, eta hauekin oso horrexea da. Oso. Ba, Xanti eta Maria, mila esker sorpresa hau ematen laguntzearren, eta ikusiko zaituztegu holtzaga. Eskerrik asko, bikote. Agur! Es que, bueno... Es sorpresa, Bai, polita. Bida zuekeko momenturik onena guretzat, jola segin behar dugula. Vale. Bida, Jon Garate! Hortxe dugu. Arratxalde hondan hoi, bi taldetan banatuko zate. Gaur jolastegoaz azkar. Zein bi taldetan, inoiz beste jende etxeate egon, zirzarten, gaur. Talde batetik, demodeko arten laurok hemen, eta Maialen eta Agus, zuek beste. Hau bai ezen espero. Hementxe. Beti pikia ere ezin baita eduki Xabi Maialen. Gaur, demodeko arten bi bazueken aurka. Eta gaina nobedadea gaur izan ere lehenengo proba ezberdina da, baina aldatu ez dana da Rafaga. Rafaga, Zirza! Zirza! Oso ondo, hementxe ditu bi kolore. Urdina eta berdea, bakoitzak bat aukeratu berdezue. Venga, berdea. Bai. Itxaropena. Bale, bazuentzat ez ireki, bazuentzat urdina. Eta zein da proba berri hau? Azpean jarriko dugu kronometro bat, 30 segundukoa, eta zuekin hasiko naiz lehen da bizi, bi bazuek taldea. Ireki berdezue gutuna zala, eta barruan dago gai bat. Adibidez, Euskal Herriko herriak. Barruan, 30 segundutan alik eta herri gehien bota behar dituzue. Txandaka. Bai, ordenean, baina azkar, 30 segundu. Venga, ba. Maialen, ireki mesedez, zein da zuen gaia tokatu zaizuena? Euskal Abestiak. Euskal Abestiak. Kronometroa, bat, bi eta hiru. Herribera. Behin batean Loiolan. Kalambrea. Nire herriko neskatxa maite. Egunon hau egun, derra. Loretxoa. 6. Ara, mila bederatziren talenen gortian. Zazpi. Urtsintxako janean. 8. Nirekin. Azken balada. Behatzi, 10. Zaila. Elektrizitatea. 11. Itxaropena. Zuta da. Izena da? Zuta bateneko kantua bada. Hombre, baina. Venga, 13. 13 zuentzako, 30 segundutan 13 asmatu zute. Oin zuen txanda da. Ireki mesedez, zein da zuen gaia. Venga, va. Kronometroa prest. Euskal Musika Taldeak. Euskal Musika Taldeak. Bat, bita iruia? Bat, bita iru, bai. Venga, zea maiz. Kentzazpi. Gatibu. Iru. Lier. Lau. Zeinak. Bost. Taldeak. Glaukoma. Berritzarrak. Sortan bele. Zortzi. Josuz. Ez nebeltza. Panakan. Behatzi, ama. Neskaz. Neskaz. Beomak. Leomak. Por favor, ertzaina, ya, esan dugu. Taldeak. Neu gorria. Demode cuarte. Bueno, amalo, bat aurretik Postazaienarekin demodeko arte desatea. Azkeneko segundoan demodez. Txibatu digute. Bai, begira markaio nola geratu dan, 14 hemen eta 13. Bueno, tarteak oso txikia dira. Aurrera jarraituko dugu, orain urrengo proba. Rafaga, Zirza! Bai, beste proba bat, eta kasu honetan, hau ere abesti, musika ilotutakoak. Entzungo ditugu, zuet soinu guztiak eta ahotsakin egiten dituzue, beraz, orain entzungo ditugu abesti batzuk, baino instrumental erara. Letrarik gabe. Beraz, asmatu behar dezue zein dan entzutean ari garen kanta hori. Guk kanta bat jarriko dau eta pulsadorea eman.
Kanta bakizuenean, eman eta zapantzen duen horrek, erantzungo du. Eskuak atzean dano. Tirapu, favorez, lehenengo kanta. Agusek eman dio segitun. Andre Madale, erresa ez da. Tirapu erantzuna bezala. Ja, baina nekien izena. Erresa zan. Hori zan pixka berotzen juteko. 3 puntu balio zituen, 3 puntu zuen zan. Bai, bigarrengo abestia, beste 3 puntungatik. Sartu mesedez. Edo zein, bale. Bai, aldo zein. Biar ere behar du, Txilmafia. Gizon arruntaren kopla. Gazte arruntaren kopla. Txilmafia esan duet, Tirapu erantzuna zein da. Oso ondo, venga, esatu hemen, Lau abesti. Beste 3 puntuengatik, mesedez, Tirapu. Venga, ba. Bai. Shakira Bizarrap. Zorion du, Piketa Shakiran gaur urte betetza da. Zorionak. Ikusten nahiko diata. Bai. Noizato, despacito noizato. Hola nago. Beste 3 puntu zuentzat, eta azkeneko abestia 3 puntungatik sartu mesedez. Pintxo, ez? Zer dori? Badakizu edo? Pintxo, ez? Erantzun bat behar dut, mesedez? Pintxo, alda. Sartu? Begi bat izten du Ei, oso ondo, Xabi, 2023 zure urtia da. Danak oso ondo. Markaia nola geratu da, hauen kontu egin atera behar ditugu. 17 eta 22. Lasai, azkeneko aukera dut. Beste proba bat. Rafaga, Zirza! Begira, zerran hemen. Diamantezko galdera. 10 puntu balio dituna. Beraz, oain bai, berriro. Eskoak danakatzean. Hau irabazten dunak irabaziko du gaurko lehiaketa. Eskoak danakatzean eta galdera badago. Lehendabizi bideo bat ikusiko dugu eta gero galdera botako dizuet. 2008an, Noa saioan, txikitero kuadrilla bat kantuan aritzen zen. Beraz, lehendabizi ikusiko dugu bideoa, kanta bat entzungo dugu eta esmatu behar dezu zein dan kanta. Lehendabizi bideoa, sartu. Badakizue zerbait? Bai. Ez, horrein jaukera. Lasai. Hain zaila ez da. Zuen ustez badakizue? Bai. Zein da? Bueno, aukerak. Venga, bagoaz. Noabako laukoteak zein abesti kantatu du. Eta 3 aukerak dira. A. Zorionak zuri. B. Kaliangora kalianbera. Edo C. Anteron txamarrotia. Txoin. Haiek eman diote. Bitxaparrotia, beste nun beti. Txoin, hau ingo ditugu gauzak. Bat, eskuak atzan denok? Bai. Venga, bagoaz, prestatu denok? Bat. Bi. Eta 3. Berriro zue? Bueno, erantzuna. Bai. Zorionak zuri, zorionak zuri. Zorionak esan dezue? Bideoa ikusi behar dugu. Zorionak altzan Noabako lagunek kantatutakoa, mesedez, sartu bideoa.
Caliamera, caliamora, caliamera, caliamora, asesino! Bukarantzun pista, na, hortaz denbora zezenak. Zoriona, zuri. Amar puntu zeukan jokoan, ez dezue asmatu, 10 puntu gutxiago. Markaia nola geratu da, eske gogorra izan dago, Bai, mesedez hartu, triste jarriko gea baino. Zazpita horrekin. Albiste hon bat emango dizuet, gaurko saria, hemen dago zer irabazi dezuen, zuek irabazi dezuen, nahi badezue konpartitzea badago. Modeko harten eta lauka, zuentzako da, lau gaztako pizza bat! Ondo lau gazta! Baina, hau desastrea. Zer desastrea. Bueno. Baina sorta izango dugu beste gauzetan. Egingo dugu daten errepasotxo bat. Beraz, Miami noiz? Miami martxoaren 26an izango dugu emanaldia. Eta hortik aurrera demode gurpilen gainean kuatriziklo batekin joaten gara eta kapela besten dugu kalean zehar eta hori kontratazioa irekita dago. Ondo? Gurpilen gainean. Zaretela Paz Festivalen ere bai, apirilearen amaieran. Bai. Eta... Bueno, baita Nafarroko Antzerki Eskolan, demode 25 uste dute demode kontzertuan. Ezen beharra daukagu edo zeinetara irekita gaite. Oixe. Info de arro... Lanerako desiatzen zago. Info abildua@lemodecuarte.com. Hori da. Eskerrik asko laukote, mila eskerretan. Hau txagatik eta humoreagatik. Agur. Gozen, aizu, nik uste dut pizza jan egingo dutela gugu. Jan egingo dute, bai. Hombre, Aritz, Gamboa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aritz, ondo. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon ikusentzule oso ongi. Bai. Benetan, jarri duzu izugarrizko giroa, eta bereziki demodeko artetek jartzen duen giroa, zoragarria. Izugarria da, ahots hutsarekin, ze giro eta ze artea egin daiteke. Kapela, artista dira, Ardiek ere horrela egiten dute. Gainera bakoitzak badauka bere. Ez dira ados jartzen, normalean ez dira ados jartzen, aber noiz batak bestea. Baina, bueno, faleak, baina hori izango da, ongi antolatu ezkero, tenoreak hemen eta sopranoak eta mezzosopranoak ondo zeilkatu ezkero. Probatu daiteke? Behar bada ongi egingo dute. Hasiko gara lan hori egiten, albi etxaldean hartuko ditugu ardiak, ez? Bere tonoaren arabera, loteak egin, eta lote horiekin aher zer sortzen da. Edo bestela hartu ditzakegu hauntzak, ardiak eta behiak. Hiru talde egin ditzakegu. Edo hiru hauek, zer ekarri duzu? Bueno, zerikusia dute guzti horrekin, egia esan ez dute zerikusia kantarekin, baino bai animaliekin. Hor ardi bat jarri dugu, ari bat, ez dakit zehatzmea zer izango den, baino tira. Kanpotik ikusita ari ematen du, baina barrutik auskalo, ez? Ez dakit. Eta zeri begira, ari da? Pentsuari begira, edo janariari begira esango dugu. Janariari. Gaurko gaia, hain zuzen ere, horrekin lotuta, dijoa. Belarjaleak ditugula, esan dugu behinta berriz, aurreko ostegunean erakutsi genuen nola hoiekin esne ekoizpena egiten den, behiak, hauntzak, ardiak, belarjaleak dira, baino beste bereizgarria dute, 3 animali hoiek. Akordatzen zarete zein den, elikadurari lotua balin bada, zer dira behia, hauntza eta ardiak? Hausnarra, ez da? Eta nola zen, 50 mokadu egiten zituztela. 40 eta 60, baino ardia, gu hartzaia gara, eta hori behintzat guk kontrolatuta daukagu. Beraz, hitz egingo duguna da, hausnarkariak elitkatzeko orduan, ze badakigu, behiek, ardiek, hauntzek gure larrea, gure basoak edo gure mendilarreak dituztela jantoki, hor bertan beraiek badakite zer jan behar duten, guk ziurtatu behar duguna da, eremu horretan sartzen ditugunean behar duten eskaintza egongo dela ez. Baina, ze gertatzen da etxaldera ekartzen ditugunean, beraiek ez dutela aukerarik
aukeratzeko zer jan behar duten, beraz gure esku dago, beraiek behar dutena ematea, ez? Hausnarkariak dira eta jana behar dute. Eta gaur hitz egingo dizuet, ze irizpidetan oinarritzen dugun elikadura hori. Ze elikadurari lotuta, albo ondorio asko egoten dira, kaltegarriak izan daitezkenak, askotan osasun arazo bezala ulertzen ditugunak, baina ez direnak osasun arazo. Orduan, irizpide horietaz aritzea, bai? Irizpide horietaz aritzean, jana emateaz ari gara, eta ni zentratuko naiz, albi etxaldean nola egiten dugun, modu asko egon daitezke, irizpide ezberdinekin, baina guk gureak azalduko ditugu. Lehenik eta behin hausnarkariak direla dakigunean, jakin behar dugu, hausnar egiteko, beraiek elikaduraz aparte egitura zehatz batzuk behar dituztela, fibra deituta. Fibra hori, hemen luzerna edo alpapa ekarri dut, fibra hori litzateke, belarre badauka hori, zelulosaz osatuta dagoen fibra hori eukitzea ez. Edo, belarrean ere, hau belarra da, belarre normal bateko belarra, bertan aurkitzen ditugu fibra horiek ere, ezta? Ez dira gauza bera? Ez dira gauza bera, baino demagun belarraren familian, bai? Landaren familian ditugu eta modu lehorrean ematen ditugu. Bale, ze fibra bilatzen dugu hemen? Fibra fina eta fibra lodia. Hauek egingo dute urdailean, alegia hausnarrean, hortzi txikien funtzioa, bai? Orduan, horretarako behar dute, adibidez, ikusi zazue, fibra lodia. Zuztarrean dagoena. Zuztarrean dagoena, fibra lodia, hemen ikusten duzue. Baino, pilotatxo hori egiterako orduan, behar dute baita ere, fibra fina, adibidez, ostoa. Ikusten duzue? Hau, ostoa litzateke. Txiki-txikia nola ikusten. Edo luzernaren ostoa. Ostoak ere fibra dauka? Bai, fibra dauka eta elikagaia, bai? Orduan, hau nahasiz bola bat egiten dute. Irizpidea da, hausnarkari guztiek behar dutela fibra eskaintza egokia. Beste irizpidea, fibra eskaintza hau, iritsi behar dela, pentsua baino lehen. Alegia, hau izango da... Sabelera. Hori da. Hau izango da, sabelean sartzen den fibra, eta pentsua iristen denean, barruan harrapatuta gelditu behar da. Zergatik, hausnarkariak direnez, hemen daukagun hau, bai, gure, beraien hausnarraren bitartez lixerituko dutelako. Ahora igo eta lixerituko dutelako. Eta prozesu hau ematen da, beraien janaldian, oso prozesu interesgarrian, hausnarra ematen da egunean 2 aldiz. Bai? Alegia, eta 2 aldi horiek, hau da, 2 otordu izango lirateke, eta 2 otordu horiek distantzia berdina eduki behar dute, bata eta bestearen artean. Bat, esan, ea? Bai. Ulertzeko, lehenbizi goizean iristen bagara, lehenbizi belarra jarriko genuke, fibra eskaintza egokiarekin eta noski elikagai egokiekin, ondoren pentsua letorke, behin hori jandutenean, zer egingo dute hausnar. Eta handik 12 ordura, bigarren otordua letorke, berdina jango lukete, importantea da, beti berdina jaten dutela ziurtatzea, eta ondoren berriro ere loa eta hausnarra. 12 orduro. Hori da. 8 eta 8, 9 eta 9. Adibidez, beren biorritmoa errespetatu, dagozkion elikagaiak dauzkala elikadurak, 12 orduro gutxienez eta ez gehiago bestela barruan dauden mikroorganismoak hiltzen dira, eta gainera vigilatzea hausnarketa prozesu horren ondorioz dauden kaketan, dauden ondorioetan, prozesu hori modu egokian ematen ari dela, horri ere begiratzen diogulako. Irizpide argiak dira, irizpide argi horiek ikusita, gure elikadura moldatuko dugu, jakiteko ongi zainduta ditugula. Ze ongi? Bai, eta hor ere zikloa, ez da? Ari gara, agotik zer sartzen dugun elikadurarez buruz izketan ari gara, baina kakak ere aipatu dituzu, ez da? Bai, eta kaka hoiei begiratzen diegu, ze askotan kaka horren barruan dagoen soberakina, bada, ahotik sartu dena, baino lixeritu ez dena. Hortaz, ez du ondorio positiborik utzi. Galera ekonomiko bat da gainera. Orduan, abeltzainok behar duguna da, erabiltzen dugun elikagaia teorikoki, gero animalian eragin praktikoa eukitzea. Aritz, eskerrik asko gorrek gurekin izatea. Bai. Mil esker. Plazera handi bat. Bai. Eta bihar zer, Eta pagoaz, Maialen. Bihar gonbidatu gehiago ere izango ditugu noski, beste saioa daukagulako. Bihar lehen da biziko orduan gauzei, bigarren bizitza bat ematen arituko gara. Eta bigarren orduan gurekin Miren Nogales herri txiki infernua handi saioko aurkezle berria, izango da. Orain eguraldia, biba gu! Eta biba zuek!